San Prudentzio bezpera honetan 45 egun bete ditugu konfinamenduz, entzierroz eta nostalgiaz. Gizarte harremanen espazio publikoen, zenideen eta lagunen hurbiltasunaren, eguzkiaren, brisaren eta euriaren nostalgia. Unelatzauetan EH Bilduk gogora ekarri nahi ditu lehenik eta behin koronavirusaren ondorio zildako 300 gora arabar eta hien zenide eta gertukoak. EH Bilduk, halaber, animoak helarazten nahi dizkie birusak kutsatutako milaka pertsonei, ospitaleratutakoei eta zainketa intentsiboetako unitateetan bizitzaren eta heriotzaren artean dauden pertsonei. Ziurgabetasun garaiak bizi ditugu eta ez bakarrik ez dakigulako zenbat luzatuko den konfinamendu egoera hori. Ez eta virusaren edapenaren benetako dimentsioa ere, baizik eta ez dakigulako zer ondorio izango dituen. Hala ere, krisi sozio-sanitarioko hilabete eta erdi honek ere, ziurtasunak eta ospakizunerako arrazoiak utzi dizkigu. Egin behar dugun berreraikitze eraldaketak oinarri izan behar dituen balioak baieztatzeko ariketa kolektibo bat ikusi dugu. Erantzukizuna, elkartasuna, ekitatea, elkar zaintzea, kolektiboaren balioa, publikoaren garrantzia. Arabako gizartearen gehiengoak krisiaren hasieratik praktikan jarri zituen balioak dira, eta horien gainean, zalantzarik gabe, errealitate berri bat eraiki beharko da. Krisialdiari aurre egiteko orduan, ahuldu gaituzten politika neoliberal globalizatzaileen bidetik jarraitu nahi dutenak egongo dira. Hala ere, uste dugu hilabete eta erdi honetan ageri geratu dela Arabako herritar gehienak beste norabide batean ibiltzen hasi direla, eta norabide horretan erabaki ausartak hartu beharko direla, gizarte kohesioa bermatzeko eta etorkizun berri bat berreraikitzeko. Arlo publikoaren nagusitasunean, elkartasunean, ekitatean eta justizia sozialean oinarrituta. Modu partekatuan eraikitako etorkizuna, inor atzean utziko ez duena. Hala eta guztiz ere, Arabako San Prudentzio hau ospatzeko asko dugu, txalotzeko herri bat.